Aste honetan, Europako Parlamentua osatu da bere legealdi berrian eta eztabaida politiko nagusia Europako Komisioaren presidentearen hautaketaren inguruan eman da. Egia da ez genuela espektatiba handirik Ursula von der Leyenen hautagaitzarekin. Ezagutzen dugu azken 5 urteotako bere ibilbidea eta gainera aukera izan dugu berriki berarekin egoteko eta galdetzeko gastu militarraren aurrekontuen 2% igotzeko Estatu Batuek eta NATOk egiten duten exigentziaz. Jakin badakigulako horrek murrizketa itzelak ekarriko lizkiokelako gastu sozialari eta kolpelatza 2040ko deskarbonizazio helburuei. Berak erantzun zigun Europak bere burua defendatu behar duela eta gastu sozialaren murrizketen ondorioen inguruko erantzunik emateari muzin egin zion. Guretzako jarrera horrek ez du ezer onik iragartzen eta gaurkoan egin duen diskurtsoan norabide berean aritu da. Von der Leyenek egitatutako Europar Komisioak Estatu Batuen interesen menpeko posizio europarra bultzatzen jarraituko du eta Europar Batasuna autonomiarik gabe utziko du mundu multipolarrean aritzeko interes europarrak defendatzen. Eta bide batez argi utzi dezagun, Europaren interesak ez direla inondik ere Estatu Batuenak. Ursula von der Leyen presidentea izanen da Alderdi Popularra, sozialistak, berdeak eta liberalen arteko akordio bati esker, batasuneko boteregune nagusiak elkarren artean banatzeko, eta hortxe daukate akordio hori, ez? Baten batek esango du horrela bintzat eskuin muturretik aldendu egiten direla, baina ez da horrela, muturreko eskuinak politika europarrak baldintzatzen jarraituko duelako, aukera daukatelako parlamentutik non 3. taldea daukaten eta gainera 3 talde osatzen duten. Eta baita Europar Kontseiluan bestetik presentzia daukaten hainbat estatu kideren bidez. Bertan, beto eskubidearen bidez, agenda europarrak eta beren edukiak baldintzatzen dituzte eraginkortasun handiz, zoritxarrez. Euskal Herria Bilduk uste du akats handia dela politika europarrak, ultraeskuinaren eraginaren menpe ustea, momentua da Europar subirautzaren aldeko politikak sustatzeko, gainontzeko mundu potentzien aurrean tinko eta ez menpeko aritzeko. Europak paper garrantzitsua jokatu behar du, Ukrainera gerraren amaiera eta bakea heldu daitezen, eta baita Palestinako genozidioarekin behingoan bukatzeko. Israelen gehiegikeriak ez liratekelako posible izango Europaren babesa gabe. Hasiera eman nahi diogu legealdi berri bati zeina erabakigarria izan daiteken Europak munduan jokatuko duen papera gauzatzeko orduan, baita klase herritarren interesetarako, eta baita bizi baldintzetarako, eta baita estaturik gabeko nazio europarrentzako. Jarraituko dugu beraz, ekimen politikoa hartzen, lurralde gatazka europarrak konponduak izan daitezen termino demokratikoetan, autodeterminazio eskubidearen ariketaren errespetuaren gainean, eta baita euskara hizkuntza ofiziala izan dadin Europar Batasunean. Von der Leyen ez da presidente ona agenda hori sustatzeko, justu kontrako norabidean kokatzen duelako bere burua. Estatu Batuen eta NATOren interesen defentsan, gerrazaletasunean, austeritate politiketan eta azken finean ultraeskuinaren agendaren edukietan. Gure botoa ez baino ezin du izan, horrela ez, von der Leyen anderea, horrela gurekin ez.